Jarraian, Bildu taldearen ordezkaria den Arrondo Andereak du hitza. Interbentzio hauetan entzun dugu behin eta berriro gertatzen ari dena pentsioekin eta pentsionistekin ez dela justoa, ez dela bidezkoa, pentsionistak erosa ahalmena galtzen ari direla eta lehen esan dudan bezala errekurtsoa sartzea, Madrilen sartzea errekurtso bat bide bada, nola ez, baina hor amaitutzat ematea bidea eta Eusko Jaurlaritzak egin beharreko bidea hor amaitutzat ematea ez da zilegi guretzat. Iruditzen zaigu beste gauza batzuk egin behar direla eta egin daitezkela eta hori da eskatzen duguna. Eta ez dugu eskatzen, Prieto jaunak esan duen bezala, bi aldiz sartzea dirua bote berdinean. Eztabaida luzea izan daiteke planteatzen duzuna, baina leku batetik pintzen dena, kendu beharko da segurazki beste leku batetik. Baina gu planteatzen ari garena oso simple da, hemen erabakitzen dena eragin bat izan behar duela pentsionistengan. Eta beraz, beraiek ez dutela errorik eta ez dutela zergatik ordaindu behar alderdi politikoek erabakitzen dituzten gauzak azken batean beraien interesen kontra. Eta hori da gure proposamenarekin ahalbideratu nahi genuena. Pentsionistek ez suertatzea kaltetuta hartzen ari diren erabaki hauekin. Decir también que en contra de lo que se ha planteado, nosotros no compartimos cómo se hacen los cálculos del déficit, de lo que se cotiza y de lo que se recoge, que también posiblemente será y habrá ocasión de hablar en otro debate. Pentsioak finantziatzeko bide ezberdinak daude gainera, horretaz ere hitz egin dezakegu. Eta hori ere erabaki politiko bada, zen pentsioak jasotzeko eskubidea bermatuta egon behar baldin bada eta horretan ados baldin bagaude, finantziatzerako ere hitz egin dezakegu ez dela bakarrik nahiko momentu batean agian ez dela bakarrik nahikoa izango gizarte segurantzako boltsa. Aurrekontuak, diru publikoa ere horretarako dago. Dirua egon badago, problema da erabaki behar dugula ere zertan banatu eta erabili behar dugun. Proposatzen duzuen testuan, adostasuneko testuan edo transakzionatutako testuan, hori ere lehen pixka bat saiatu naiz aipatzen, eta bide batez aprobetxatzen dut eskatzeko banan-banan bozkatzea, puntuz puntu bozkatua izatea proposatzen duzuen testua. Azken batean badaudelako puntu batzuk, naiz eta ez izan inolako eraginik praktikan eta hori horrela baloratzen dugu, ez gaude horien kontra, guk ere kritikatzen dugu eta ez gatoz bat Madrilgo gobernuak alderdi popularrak hartutako neurriekin, bai osagarriaren inguruan, bai igoeraren inguruan. Eta maila horretan, bat gatoz horrekin. Grazi puntu bat egiten digu, planteatzen duzuena, 3. puntua uste dut dela, errekurtso inkonstituzionaltasun errekurtsoa sartzearena jakinda hemen zaudeten alderdiak eta sartu zenutenak errekurtso hori Amaiur taldeak kongresuan baztertuta utzi zenutela errekurtso horretan, naiz eta gero hitz egin behin eta berriro adostasunen inguruan eta bar luzea. Hitzak batzutan dena aguantatzen du, baina ekintzak gutxiago aguantatzen dute. Eta Toledoko paktuaz lehen hitz egin dut ere, nik ez dut uste hortik etorri den guztia herri honetarako ona izan denik, eta esan behar da, hemengo gehiengo sindikala eta sozial zabalak behin eta berriro kritikatu dituela Toledoko paktotik etorri diren hainbat ondorio eta ondorio. Beraz, ez da gehiegi, esan beharko genuke ez dela gure gustukoa. Ez naiz sartuko hitz egiten autonomia estatutoaz eta gizarte segurantzen kompetentziaz, gizarte segurantza aspaldian egon beharko litzateke herri honetan, eta lehen aldarrikatu den bezala guk
hemen lan egiten dugu, hemen erabaki nahi dugu, gure gizarte segurantza propioa, publikoa eta duina defendatuko dugu. Hori batzuk pentsatzen baldin baduzue edo jarraitzen baldin baduzue pentsatzen Gernikako estatutuaren bidez lortuko dela, aurrera. Beste batzuk uste dugu beste pausoak emateko burujabetasunaren alde, beste neurri batzuk eta pausoak emateko garaia ere iritsi dela. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Arrondo andrea.